Kaixo kazetaguneko lagunok, bideo honen bidez Eustat Euskal Estatistika Erakundearen zerbitzuak zeintzuk diren erakutsiko dizuegu. Ikusten duzuenez, Eustateko webgunean gaude. Zerbitzuen atalera joko dugu. Hementxe daukagu. Eustatek honako zerbitzuak eskaintzen ditu. Zerbitzuen karta, laguntza teknikoa, prestakuntza, aurkezpenak, mintegia eta udako ikastaroak. Zerbitzuen karta kalitate osoan oinarritutako kudeaketa eredu bat esartzeko prozesuaren baitan eginda. Eustat kudeaketa eredu hori esartzen ari da bere erakundean, Euskal Autonomia Erkidegoko gizarteari eskaintzen dizkion produktu eta zerbitzuen kalitatea hobetzeko asmoz. Zerbitzuen karta honetan deskribatu dira Eustatek eskaintzen dituen zerbitzuak, Eustatekin harremanetan jartzen diren erabiltzaileen eskubideak eta kalitate hobeko kudeaketa lortzeko asmoz gure gain hartutako konpromisoak. Bestalde, Eustatek badauka kanpoaldera begira asistentzia zerbitzu bat, ikasketa monografikoak edota ikerkuntza estadistikoak egiten dituena administraritzari, partikularrei, enpresa edo erakundeei. Haren onura handiena lortzeko asmoarekin, Eustatek estatistika ofizialarekin zerikusia duten ekintza formatiboak eskaintzen ditu. Hauek, dagoen estatistika informazioaren erabilketaren eta bere interpretazioaren gainean interesatuta dauden taldeei zuzenduta dago. Harremanetan jartzeko, telefono zenbaki batzuk eta helbide elektroniko bat daude. Eskaera egiteko inprimakia ere bete daiteke. Eustatek kanpoaldera begira dukan aurkezpen zerbitzuaren helburu nagusia enpresen, herri administrazioaren ekonomiko eta gizarte eragileen eta baita unibertsitateak dituen eskaerak ahalik eta azkarren eta eraginkortasun handiz erantzutea da. Halaber, Eustatek egiten duen lanaren eta eskaintzen dituen zerbitzuen informazioa ematea da beraien beste oinarrizko helburu bat. 1993tik geroztik Euskal Instituto Erakundeak, alegia Eustat, urtero nazioarteko estatistika mintegia antolatzen joan da. Nazioarteko mintegietan ospatutako ikastaroak atalontan zabaltzen dira, eman diren jatorrizko hizkuntzan, zein salbuespen batzutan gazteleraz ere bai. Azkenik, udako ikastaroen atalean, udan eskaini diren ikastaroak ageri dira. Beno, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa baliagarria izatea Eustat webguneko atal honen inguruan gehiago jakiteko. Gero arte.